gaur formazio politiko ezberdinekin bilerak hasten ditugu, aurrekontuak negoziatzeko, entzuteko eta elkarrizketak mantentzeko fase batean sartzen gea orain, non helburua den azken finean adostasun puntuak aurkitzea denon artean. Eusko Jaurlaritzak bilera hauetara dator borondate eraikitzailearekin eta eskua luzatuta daka horretarako. Baina ere eskatzen dugu eta exigitzen dugu aurkezten diren proposamenak nolabait serioak, errealitatezkoak izatea eta arduratsuak ere izatea. Borondatea badago aurrera jarraituko dugu bilera gehiagoekin. Horretarako garrantzitsua da negoziazioa nolabait zintzoa eta argia izatea. Ez dakagu denbora infinitoa elkarrekin biltzeko. Eraginkorrak izan behar gea bilera hauetan, honek esan nahi du, saihestu behar ditugula, nolabait dinamikak elkarrizketak luzatzera ematen digutena besterik gabe. Benetako borondatea aurkitzen badugu, elkarrizketetan aurrera jarraituko dugu noski hauetan, baina nolabait borondate hori ez badugu aurkitzen, elkarrizketak amaitutzat emango ditugula. Beti ere honetarako zuzenketak aurkezteko epea izango da nolabait erabakigarria.